Larraitz Gamorena naiz, zelda muntaketa planta pilotoko arduraduna naiz Trideteken, eta gure taldeak zeldak montatzen ditugu ikerkuntzarako. Nire lanan asko gustatzen zait, naiz eta helburu bat izan, helburu hori lortzeko edo jende perfil desberdinakin harremanetan jartzen gehalako, ez? Adibidez, nire kasuan materialen adituekin harremanetan nago, elektrodoak egiten dituzten plata pilotoekin harremanetan nago, zeldak testeatzen duten taldeakin harremanetan nago, eta hori oso aberazgarria da, eta hori asko ikasten degulako zelei buruz olako harremanekin. Eta beti gaudela gauza berriak ikasten, erronka berriei aurre egiten, erantzuna ematen saiatzen, beti on behar geha gauze berrien atzetikan, esan nahi dut adibidez teknikak, ekipamenduak, materialak, beti gaudelako gauzak ikasten eta gauza berrien atzetikan. Nire denbora librean gustatzen zait nik uste gauza oso arruntak egitea, lagun taldeekin elkartzea, denbora ematea naturan, mendira jutia, kirol pixka bat egitea aukera daukatenean, abidezkorri pixka bat egitea, eta holako gauza normalak.